Lau bizitegi, lau apartamendu egiten eh, ditugu, hiruetan sartiak gira, eta mm -hmm. azkena finitzen ari, nolaz baita. E, eh, etxalde bat duzu berritu, zoin izan dira urratxe garrantzitsuaak eta obra nagusiak. Lehenik solaxan izan ziren hastapenian um, kooperatifa bera muntatzeko proiektua bera, bizi proiektua bera, ez da kolektiboa da hastapenetik, mm -hmm. badira bizi baina nahi ala ere badasede kolektibo bat mm -hmm. gunea bizi asteko ere, behar zorrorenak solaxian argitzeko, eta gero izan da beste fase bat ere, komprehentzeko ere e, nola muntatzen den biztanleko kooperatifa bat gauza berria baita, e, lege legez, frantzian ezautiak dira hamar urteotan, behaz berria da, eh? mm -hmm. eta guti dira horroren buru. E, kampaina batean, hola, gubezalako izarikoa, askikipia, e, bakanda e, gertatzen, anitzetan hiri haundietan muntatu dira guai